Moztu, Jaso Julenek. Ederki. Ezkerrez, bazterretik bazterrera. Dragonik. Julen Retegi. Bero itzen zatpilota ona, lautik Moztu, ongi Julen. Bolea biurria, eraman Fernandok. Ja, sori ere. Orain atzelari lanetan Julen. Tanto honetan ederki ikusi da. Eta hori izan da Fernandoren beste ezaugarrietako bat. Kantxan ibilian aparta izan da. Jokoa ikusi ere bai. Biste ere behardik, ibili bakarrik ez. Eta azken ezker aire hori besoa luz eginda. Indartsua bai, baina kanpora joan zaio Julen Retegiri. 18:09. Atzera bezetxeak. Eutsi goni. Beroitz. Eskuinkada bikaina izan da hori ere, eta tanto. Zazpiterdian erabat baztertu du, gainera pilota bat. 4:06 jarri dira bitantura, baina... Ni petxatzen entorreko ziela, eta gogortuko zuela partidua. Baina... Pero Beroitz ere ongi, eh? Ba, ondo jokatzen ari dek, agintzen gehiotan, da geho... Gaur, apetitxea egun hona izaten ari dek, erremate no oso ondo zebile, pelota ondo bilatzen ari dek, eta... Tanto gozo ondo bukatzen da ditu, nik uste nien etorriko ziela gehiago, eh? Nik espaitu etxitzen da gogorra, ditu, baina gaur pasara ematen nahi zaizkiek. Pasara hundi, eh? Eutsi Fernando. Atzera Beroitzek. Hau ere dotorea izan da. Bikaina benetan. Oso bizi eta primurrekoa jokatuko dutela. Hiru jok eta Patxi Ruizek. Eta atzo izan zen lehen final aurrekoan berriz. Zori gaitzeko albistea. Oinatz Bengoetxea 9:04 irabazten ari zen. Aitor Zubietak beste egur bat atekigu.
bihar egingo dioten erresonantzian jakingo dugu, baina lesio larria izan litekeela ematen du. Hitz egingo dugu horri buruz, gainera Aitor Zuietarekin gaur bertan hitz egin dugu eta bere alaxe eskainiko dizuegu Aitorrekin egindako elkarrizketa. 21 eta 9, APZ etxea tantoa bukatu nahirik, ezkerrairea luzea Eutsi Julenek. Atzera Beroitzek. Goñi. Ongi. Fernando Goñi. Jeitsi. Eraman APZ-etxeak. Retegi. Erra. Ederra, bai. Zabalea jundek, baina txapa gainen mozture bikain indik. APZ-etxeak hor Zabalera joko zu. Txapa gainen, baina txokorantz moztu du. Moztutakoa izan da, hor duzu. Eta bat engainatuz. Sakea luzea. Eraman Beroitzek. Earki gozatu Fernandok. Laburrantxean geratu zaio. Ies egindakoa. Goñi hirugarrena. APZ-etxearen gantxoa. Asko jokatzen ari da goizuetarra gaur. Arma bat zaukekona, eta aurrelarin armaiko bena hoxe dek, ezker gantxoa. Horrekin tanto errezen abukatzen dek. Eta armoi oso ondoa probinatzen ari dek. Ba, aztertu intzaio Fernando Goñiri, ez du eramaterik izan. 22 eta 10 garaipena gazteentzat, APZ-etxea eta Beroitzentzat. Eta txalo zaparra dau, irabazleentzat ere bai, baina bereziki Fernando Goñirentzada. Hor dituzu, pilotazaleak, zubiri arrari. Txalo zaparra da ujotzen. Pilota zaleek asko estimatzen duten mutila da Fernando. Pilotari lagunek ere bai. Apustu zaleek ere oso gogoko izan duten mutila. Errespetoa irabazi jendek. Bai. Ez jarri, ez harri, irabazi. Eta honet denan errespeto irabazi. Eta gaf, pena ez frontoia beteta ezotea. Frontoia beteta honbalitze. Dena txalotu guzien zutik jarrita. Tira ba, Fernando Goñik, enpresa hundietan meintzat, egin beharrekoak egin ditu. Betiko dotoreziaz, esan dio, agur. Ibili honi, bere etapa garrantzitsuen honi, profesional gisa behintzat, eta ea zer dion, Elena. Fernando, jendea zutik zu txalotzeko, benetan unkigarria. Bai, oso. Oso zen importantean esan da nire txalori, eh? Hagia un partido baino, ez? Hori ere maten duen ikatxera, bai. Zerbaitatik izango da? Pasakit. Bidea, bizkanaka egiten da, eta bueno. Nirea nik uste du nahiko politazen dara, eta bueno, pozit, bai. Lau txapel binaka ez daude pilotari asko horrelako palmaresa dutenak. Bueno, hori anekdota bat izango da nire txako, eh? Azkenean nire burua ezen da beti disfrutatzea, eta bueno, gero disfrutatu ezkero etortzen dira zutuak, bai edo ez, gero galanak ingo da horratzean, eta bueno, importantena da disfrutatzea. Ez da, pentsatzen dut, jokatzea erraza izango azkeneko neurketa dela jakinda? Bueno, ez, oso partido arraroa da, eta
berezia, eta bueno, saiatu naiz nire betiko ematen, baina bueno, kostatu zait partidan sartzea, eta bueno, gero aurkariak ere, jonek, momento, jon momento ondia ari da pasatzen, eta bueno, gero berez ere, badauka bere maila, eta bueno, zaila izan da, baina, bueno, saiatu gara beti bezala, partidoa ateratzen, baina ez da posible izan, baina bueno, pozik, bai. Eta zein kasutan erakutsi duzu beste behin sasoiko zaudela eta sasoiko jokatu duzula azkener arte. Bai, agian, bueno, azken txampan, bueno, ez da erreza ba, entrenamenduak egin, eta bueno, motivazioa niretzat, jozen jentzat, da gauza oso importantea, eta bueno, zaiatzen azken aldian, ba, bueno, motivazio hori aurkitzea, eta bueno, zaiatzen naiz beti nire ematen, lan egiten, eta bueno, nik uste dut motivazio pixka batekin, ba, bueno, horre egongo naizela, baina bueno, alaxik etartu da, alaxik dira gauzak, onartu ono beharra dira, eta bueno, ni pozik nago nire nola teatzen naizen, ez. Azkeneko partida izan da Fernando Goñirena Asperkin, baina azken partida izan da Fernando Goñirena? Bueno, ja esan du, ja, ez dakit. Zaila izango da, ba, motivazio bat aurkitzea, eta bueno, horro goian ibili naiz, eta beste motivazio bat aurkitzea, badira beste gauz batzuk bizitzan, eta bai familia, bai hotela, bai beste gauza batzuk, eta bueno, guain arte oso bazkar bizi naiz, eta bueno, guain hartuko dut egun batzuk, oporrak hartuko dugu ere hotelan, eta bueno, nik uste dut nahi kongin etorriko nahizala, eta bueno, pensatuko dut zer gertatuko den, ez? Zorionak, benetan, Fernando. Bale, zuei. Eta bueno, besarka bidali nahi dut, ba, horremen bat, ba, aitor zubietaren zat, ez? Atzoko ba, accidentea eta, bueno, espero dugu ezen larria eta berrea goiz etortzen den berriro kantxara, ez? Hau behitor. Hortxe ba, Fernando Goñiren hitzak, azkenekoak, ba horixe, Aitor Zubietaren zat. Hain justu, Aitor Zubietarekin izan gara gaur goizean, eta berak esan digu bazula asmoa etortzeko Ibarrera Fernando Goñiren azken partida zelako, baina atzo gertatutakoa gertatu eta gero azkenean ba, ez datorri. Ulertzekoa da, noski. Tira, ba, horixe izan da Fernando Goñiren azken partidaren ondorengo elkarrizketa, eta gure oroitzapena gutxe egin digu hor, bere ala esango dizuegu debuta noiz eta non izan zen. Bueno, gaurko partida honek utzi dizkigun datua, Julen Retegik gaur erasoan ez du oso egun inspiratua izan, eginak sakez bat, dejadaz bi, moztuta bat. Galdutakoak iru irurak erasoan. APZ-etxeak berriz, 12 egindako izan ditu, eta horietatik 8 airez galdutakoak, bi besterik ez gainera, bat erasoan, bestea garbia. Eta atzelariek Fernando Goñik egindako bat izan du, galdutakoak berriz, 3. Bat behartuta galdua. Eta Beroitzek egindakoak 4, galdutakoak 3, baina gehiagotan agindu du Beroitzek Fernando Goñik baino. Pilotakadak, 540 orotara. Partidaren iraupena 48 minutu eskas, jokoarena berriz 29 minutura zihoan. Eta Fernando Goñik 1988ko otsailaren 27an Iruñeko Labriten egin zuen debuta. Tira, ba,